Azken egunotan burutu zuen kanpaldia utzi eta inguruko herrietan kantzelariak eragin dizkiozu. Bat, gati arazo psikologikoak. Iru, utziko herria ogirik gabe utzi duzue. Lau, ur arazoak ere zuen etorrenak eragin du. Bost, aitzurra eta guztia apurtu duzue. Beraz, maiopiko herriek edozein txantreatarreri baiaran berri sartzea debekatu dizuegu. Ez zaituztegu ez da A-15-eko autopistatik pasatzen ikusi nahi. Aipatutako betetzen ez bada, kasu. Neurriak hartuko ditugu. Bat, aztiak zuen bizitza infernu batean bihurtuko du. Bi, kastain ondori kaltiak eragin diozkegu. Iru, uitziko txantreatarren etxea erre egingo dugu. Egitan goazela irakusteko, zuetako bat, baitu dugu. Eskatzen dugun gauza bakarra, hauek errespetuaz betetzea da. Eta txantrako jaietan, gazte bazkarirako, amarrono doainik izatea. Bestela, zuen laguna ez duzu ere ikusiko. Gora maiope!